Bai, ni naz, eronok, Iñaki Unzalu Garigordobi. Nu jaio intzuan eta noz? Ba, hemen dizik, haun metrora dauen, geoko nien, tegun nahi zena, Txorri Errota. Eta ire familia aurkeztuko dok, ire gurasoak eta gero ikite mamak eta... Bai? Nortzuk zen? Nire aite, jaiozoa, horretan, horretxe bestaldin daun baiadan Arabakuen, da zoa Jose Martín Unzalu egidatu. Ama, bertako alabie, oin jauzuite duen etxin jaiozoa, da gero hemen, oin gauzun lekuen, gazte aldize. Ota mama oste arte, bestaldea pasuzua. Zeukan izena, Serafina, Garaiordobil, Berribeiti. Eta zetokitan gaiazeko hori? Oin gazak, 1700 da larrogota bostien aproba gora bera, Bittorizatik Durango inzanin kaminue, hau zabalduzua katia moruen. Da konsensin hartu juria, konstroi dute, manteni duteko, otxandizotik, gaur esaten zauna, gatzaieta, baserri aurrera. Zeran jaua, ermitxa bat, urte askun, ez dauna, limosnera, erosatea gona. Orduan, auzo honetan, hau dok Abadinoko auzo bat, gaur egun ez den jakona Maitermin, baina antzineko izen batzuk baieko zan, ez da, antzina beste izen batzuk eukia bezala. Bontxe urte gitxitala, ayuntamentuek izenpetu jozak eusuek, da etxibo, lehenuko jatorrizko nire ustez izenaz. Da honi, hor kaminu honi pinitxe da seinalie, Amarita Arbina. Osake, 1600 aprobakora bera, Amarita Arbina izango zuen. Gero, erentzitzen etorriko malbaiz bat jokuk, da hausue, izen betzen jok, Amatraben moruen. Da pintxe jok, soy de Marina de Amatraben. Da arbol genealogikun begiratute, Andrioi 1700 ingurukook. Osake, 1700 baiztatu lekek Amatraben zagoela izena. Guk betidanik ezotu jo Amaitermin moruen. Eta, orduan, ire amaren, ire ama hemengoa izan zanez, ire amaren aikitza mamak hemen biziko zua zen baita ere? Eta nortzu zua zen? Amena bai. Aitzenak oletan. Amenak zuaza Teodoro Garaiordobil Ibargutxe. Bere amazua zerkue, ubideko. Da amamazua arrazolako. Da zua Berrizbeitia Unzueta. Eta zema seme alaba? Ana Francisca. Zemate seme alaba eukia bizen? Nire tiatiuek, amen nebarrebak, 10 izen zituen. 10etik, bi izuaza urte bi heldu baino. Gero, beste bat, bonbatketak harrapar zabana, 11 urte ikusten nien, Antonio. Da gero beste bat, hilzoa neku gazteik, gerra hostien, Morjas Blancas de Pamplona, nezagoa. Eta bi urte bat zero hilzoa, orduen tuberkulosez ekipetzen dut bastante jente hilbala, da horren arabera uste joat hilzala. Da gero bestiek, Sarrena, hemendik bost bat, 3 kilometroa, handapostan, bizi zen zoa, hilzoa goi bat urte, Tia Maria, nebarra zazoa, Maria, Bittor, Serafina, Francisco, Josepa, Inés, gero Inesen ondorik Antonio, bomba hilzana, gero Elena, Pamplona hilzana, eta gero Leon da Demetrio. Danak hilea dezak, atzeniko Leon izen dok, ontsa urtebi, da 18 urkeulan enbeste urtien onzan obispu emerito Ekuadorrekoe, Bittor Garaiordobil.